Bueno, mila esker aurkezpenagatik eta hona gonbidatzeagatik. Pixkat lehenik eta behin nondik natorren aurkeztu nahi nizueke. Soziolinguistika klusterreko ikerlaria naiz, Urkok esan duen bezala, eta soziolinguistika klusterrak euskararen biziberritze prozesuari ekarpena egiteko lanean dihardu. Zehazki, oinarri zientifiko duen ekarpenak egin nahi dizkio prozesu horri. Eta azken 15 urte hauetan horretan aritu da. Ezagutza soziolinguistikoa sortu eta zabaltzea izan du xede, eta hizkuntzen erabilaren kale neurketak garatzen dituenean ere hortan aritzen da. Hain justu gaurkoan Bortzirietan iaz egindako kale neurketaren emaitzak aurkeztu nahi ditugu. Zehazki hauexek izango dira puntuz puntu azalduko dizkizudan ideia nagusiak, lehendabizi ikerketa bera aurkeztuko dizuet, ondoren ohar metodologikoak aipatuko ditut, gero garrantzitsuak izango dialako emaitzak ulertzeko, eta jarraian emaitza nagusiak azaltzea ekingo diot, Bortzirietako kaleetako hizkuntza erabilera zariko naiz, eta zehazki euskararen erabilera erreparatuko diogu. Eta ikusiko dugu euskararen kaleko erabilera Bortzirietan nola aldatzen den hiztunen ezaugarrien arabera edo elkarrizketen osaeren arabera. Emaitza horiek guztiak barneratzeko eta interpretatzeko beste hainbat datu ere ekarri ditut pixka bat aldera ditzagun, baina ez ge asko, espero asko ez luzatzea, ez nuke azalpenetan gehiegi luzatu nahi, ea ordu erdi batean ideia nagusi hauek azaltzeko modua egiten duten, eta gero galderen tartea eta dinamikakin ekarpenetarako izango dugu. Hizkuntzen erabilaren kale neurketen bidez, kalean euskaraz zenbat erabiltzen den jakiten dugu. Seguraski, herriko egoera soziolinguistika deskribatzeko badia beste hainbat datu, erroldako ezagutza datuak diala, edo ikastetxetako, edo euskaltegietako matrikulazio datuak diala, edo mordo bat egon litezke, baina egia da, esan daitekeela datu eta joera guzti horiek nonbait nabarmentzekotan, kalean nabarmentzen diala, ez da? Egunero erabiltzen dugun hortan, sumatzen dugula, gure eguneroko erabilera hortan jasotzen diala datu eta joera guzti horiek. Horregatik, kale erabilaren neurketak errealitate horren berri ematen digu, ezta? Kalean gertatzen den horren berri ematen digu modu objektibo batean. Horregatik, azken urteetan kale erabileraren datua bera funtsezko bihurtzen da jakiteko gure herriko egoera soziolinguistikoa zer nolakoa den. Ezagutu nahi duen ororentzat edo planifikatu nahi duen ororentzat. Lehen Urkok aipatu duen bezala, eragin eremuak edo lehentasunezko neurriak, premiazko neurriak zeinean definitzeko, lagungarria den datu bat bihurtzen dalako. Hain justu, Euskal Herriko hizkuntza errealitatea ezagutzeko asmoz, 5 urtean behin errepikatzen da ikerketa hau, kale neurketaren ikerketa, eta azken edizioa 2016 urtean egin zen. Hor taulan ikusten duzuen bezala, 450.000 inguru lagun ingururen hizkuntza erabilera behatu zen, 7 probintzitako kaleetan zehar. Eta, pixka bat, azkeneko edizioko datu horietako batzuk ekarri ditut gaur hona, Bortzirietako emaitzekin aldera ditzagun, baina, inork zehatz-mehatzeo jakineko balitu, gure soziolinguistika klusterreko webgunean daude, hor ikusten duzuen bezala, beraz sartu eta kuskuxeatzeko nahi duenako hartxe dauka. Azalpen metodologikoekin hasiko naiz. Hizkuntzaren erabileran kale neurketa hau behaketa bidez egiten den ikerketa bat da. Inori ezertxo ere galdetu gabe kalean entzuten duguna jaso egiten duten neurtzaileek, eta zein hizkuntzatan hitz egiten den jasotzeaz gain, beste hiztun horien ezaugarri batzuk ere jasotzen dira. Horretarako, ibilbideak eta neurraldiak zehazten dira aurrez, alegia neurtzaile horiek zein kaleetan zehar eta zein ordutegitan
ibiliko dian zehazten da, eta ibilbide horiek eta neurraldi horiek adosteko irizpide izaten da kale eta ordutegi jendetsuenak edo hautatzea. Plaza inguruak direla, edo parkeak, geltokiak, salerosketa kaleak, eta hartara egiten duen modua herritar gehienak potentzialki behintzat behatuak izan daitezen hori bilatzen dugu, ezta? Pixkat guzti hori jasotzea. Kale neurketan oso garrantzitsua da behaketa hori diskrezioz egitea. Hori zergatik, diskrezioz egingo ez bagenu eta lau haizetara esango bagenu hori egitea guazela, igual norberaren hizkuntza portaeran eragiten du eta igual ohikoa eztan portaera bat egiten du momentu hortan pertsonak, ezta? Orduan, irizpide izaten da ahalik eta diskrezio gehien ez egitea behaketa bera eta normaltasuneko egoera bat behatzea. Horregatik, herri txikien kasun, seguraski diskrezio hori lortzea askoz zailagoa izaten da. Askotan, bi neurtzaile kanpotik etorri ezkero, ezagitzen bat orduz paseatzea herri txiki batean, askotan hauek zertan da biltza. Oso, biztan gelditzen den lan bat, zeregin bat bihurtu daiteke. Eta horregatik, herri txikietan neurri bereziak hartu ditugu, eta Bortzirien kasuan ere hala egin dugu. Zein izanean neurri horiek, alde batetik mugikorreko aplikazio bat erabili degula datuak jasotzeko. Aipatu dizuetan Euskal Herriko neurketan, paperean jasotzen dira normalean datuak, eta hirigune handietan ez da arazorik egiten, norbait kuadernoakin ikusi ezkeo, ez da normalean, ez da zuzertan pentsatu zer behatzen ari danik pertsona hori, baina igual herri txikietan suspetxa oso goa edo gelditzen da zea hori, eta orduan ikusi dugu mugikorreko aplikazio batez gaur egun edo nork izan dezake eskuan eta diskrezio gehiago irabazten dela, ezta? Eta aldi berean ere laguntzailearen figura edo. Bortziretan egon dian neurtzailetan saiatu gea bertako herritarrak ere neurtzaile izan daitezken. Bateren hemen dabil, eta igual geho kontatuko dugu nola guntzan datu bilketa, baina behintzat laguntzailearen figura hori, ezta? Kanpoko bi pertsona herrian egon baino, igual bertakoren norbaitekin egoteak beti laguntzen du diskrezio hori irabaztean. Eta neurtzaile horiek ze datu biltzen dituzte. Hori da pixka bat irudi hortan ikustezakezue mugikorreko aplikazioaren pantalla bera, eta pixka bat egiten dituena da 4 datu jaso. Alde batetik entzun duen elkarrizketa hori zein hizkuntzetan izan dan, eta hor 4 aukera daude, euskeraz, gaztelaniaz, frantsesez edo beste hizkuntza batian. Bigarren datua jasotzen dena da sexuarena, emakumezkoak edo gizonezkoak dian. Adina ere bai jasotzen da, haurrak, gazteak, helduak edo adinekoak entzun diran elkarrizketa hortan, edo elkarrizketa hortan nork parte hartu duen. Eta elkarrizketa hori garatzena izan momentun, aurrik baldin zegoen, ea hitz egiten ari izan edo ez. 4 datu horiek dira jasotzen dianak. Eta azalpen metodologikoa bukatzeko azkeneko 2 hartxo. Bata etengabe buruan eukitzeko aztertu deuna dela Bortzirietako kaleetako erabilera, ez bertakoen erabilera. Hau da, neurriak hartzen balin baditu ere bertakoak potentzialki neurtzeko, azkenean kalean mugimendu asko dago, edozein tokitako pertsonak topatu ditzakegu hortan, eta turista moduan edo kanpotik oso nabarmen datozelan sumatzen den jendea, berariaz jaso egiten dugu eta beraien hizkuntza elkarrizketak aparte tratatu ditugu, baina horrelakoak ere egon badaudela eta oso nabarmen ez daudenean tartean ere egon daitezkela. Beraz, ñabardura bezala oso kontuan hartzekoa da kaleetako erabileraz ari gara hitz egiten kasu honetan. Eta azkeneko garra adierazgarritasunari buruz. Datu hauek
adierazgarriak izan daitezen, lagin sendo bat hartu behar da, hau da, solaskie mordo bat behatu behar dugu esateko Bortziretako kaleetan zer nola hitz egiten den. Gero aipatuko de, baina iazko neurketan berariaz behatutako ordu kopurua handitu egin genuen, ia 60 orduko behaketa egintzen iaz, eta beraz 2019 urteko datua oso datu sendoa da, solaskide pila bat jaso genitulako. Baina seguraski aurreko urtetako emaitzak ez dira horren sendoak, hain justu ordu gutxiago behatu zialako aurreko urtetan, ez da? Eta beraz, hori, laginaren tamaina oso kontuan hartzekoa dela datuak interpretatzeko garaian. Pixka bat, 5 herri izan ditugu aztergai, eta herri bakoitzean kale horiek aztertu dira, Arantzan herriko plaza eta frontoi inguruak, Beran Agerre auzoa eta Altzate, Etxalarta igantzien erdigunea, plaza ingurua, eta Lesakan plaza zarra, parkeak, lagungarri, laguntzailek horrelako mapa bat eukitze zuten eskuartean, eta adostutako ordutegi hauetan, kale eta plaza horietan ibili dira. Herri bakoitzean 2 astez luzatu zen neurketa, asteazken arratsaldetan eta larunbat goiz eta arratsaldetan egin zen, herri bakoitzean 12 orduz, eta beraz Bortziretako oso hartu ezkeo, 60 orduko neurketa egin da. Eta 60 ordu horietan, 2.200 inguru elkarrizketa behatu ditugu, eta horietan ia 6.000 lagunen hizkuntza erabilera aztertu da. Horrez esan nahi du, 2 puntuko errore maila dakaula. Oso ziurtasun estatistiko handiko ikerketa da. Esan dugu 6.000 lagun behatu dirala, baina 6.000 lagun horiek ze ezaugarri dituzte. Emaitzetara pasa aurretik, gustatuko litzaiake pixkat lagina nola osatu den azaltzia. Pixkat hain justu leheno esan dedan horregatik, ezta? Ez talako bortziriarren erabilera, baizik Bortziretako kaleetakoa, eta beraz, ze alde dago batetik bestera. Hortxe ez du, ezkerraldean dago Bortziretako biztanleen datuak, eta eskuinaldean lagina osatu dutenen datuak edo proportzioa. Eta zuek aldiantan ondo ikusten duzue? Igual erdi nago justo eta... Hor ikuste dezakegu, sexuari dagokionez, emakumezko gehiago behatu ditugula kalean Bortziretan bizi direnak baino. Emakumezkoek presentzia gehiago hartu dute. Pixkat, bigarrengo zutabe hori izan daiteke kaleko bizitzaren erakusle. Izan daiteke momentu egun eta ordu horietan kalean emakume gehiago behatu genitula gizonezkoak baino. Adinari dagokionez, haur eta gazte gehiago topatu ditugu kalean, eta proportzionalki Bortzirietan bizi direnak, baino heldu eta adineko gutxiago behatu ditugu kalean. Egia esan, normalean, Euskal Herriko beste txokotan izan ditugunean, kalean gazteak topatzen kostatzen zaigu. Askotan beste elkargune batzu dituztelako gazteek, eta normalean betiko kalean edo herri bateko kalerik esanguratsuenetan ez ditugu topatzen gazteak, baina ez da kasua Bortzirietan, ez dakau arazorik kasu hontan, eta ez dakit hipotesi bezala planteatu genezake, herri txikitako joera izan daiteke igual, gazteak ere kalean topatze hori, besterik gabe, ñabardura hori aipatzeko. Eta azkenik, herriek hartu duten pisua ere kontuan izan beharko genuke. Bortziretako datu orokorretan, Beran eta Etxalarren dago alderik handiena, bai? Beran, nabarmen biztanle gehien bizi da, Bortziretako biztanle gehien Beran bizi da, baina laginean proportzionalki leku txikiago hartu du. Eta Etxalarren berriz, proportzionalki desente handiagoa, alegia. Etxalarren Bortziretako biztanleen 9,4 bizi da, grisa da Etxalar,
eta eskuineko zutabean grisa ikusi ezkero, ia 23ko pixua hartu du. Horrek zesan nahi du, zuek galdetzei zuet, ze zuek ezautzen dituzue bertakoak eta herritarrak zuek ezautzen dituzue, baina esan daiteke datu hauekin, igual kalegeako bizitza gehiago egontzala egun horietan etxalarren, beran baino adibidez. Baina, bueno, besterik gabe kontuen eukitzeko alde hori datuak interpretatzeko garaian. Ados, eta ez naiz luzatuko, txapa asko jasartu eta emaitzetan joa. Ez dakit ausarte zeaten adibidez bote prontuan zifrari botatzea, jokua egiteko. Norbait animatzea, zenbat espero dezue, zenbat euskera erabiltzen dela uste dezue Bortzirietako kaleetan. 25. Eta bera? Ez dut ez da optara ditzen? Bai, hurrengo datua orokorra da. Gero herri-zerrikoan nahi ez sartuko geha, Gustatu zein duena. Ez dut herria betu da, ineko bat aita bat. Bueno, bani joa. Ui, sondo. Ez, 78 da. Ez da gizte txokuan gehatu den. Bai. Berriro jongo naiz. Bai. Euskara erabilera 78,4koa behatu zen. Gazteleraz berriz solaskideen, 6.000 lagun, ia 6.000 lagun horien ia 30 behatu genuen. Ondoren frantsesez eta beste hizkuntza batutan, apenas. Frantsesez 1 eta beste hizkuntzetan 0,7 atera zen. Baina noski, alde handia daude herri batetik bestera. Zenbat, beran, lesakan, igantzin, osartu zate. Ze horrek ez da irungoa zaten, orduan abertzuek zuen herrikoa edo... Bidasan hangaldekoak, berat etxalak izan diren, xegoak lesakan. Bueno, ez da gehiago. Bai, Arantza da euskara gehien entzun deun herria, 82 eskas, eta bera da euskara gutxien entzun deun herria, eta 51 ingurukoa da, berako euskararen kale erabilera. Aipatzekoa, eta adierazgarria ere gurit ez zitzaigun, alde handia daudela batetik bestea, ez da? Egia da, justo Arantza, Igantzi, Etxalar, herri txikigoa diala biztanlez ere, ez da? Baina, beran eta lesaka hartuta eskualdeko herriko eskorrenetakoak bezala, bien artean ere aldea handia dela, ez da? Ia 25 puntuko aldea aizketan. Orduan, azpimarratzeko idea bezala hori iruditze zitzaigun interesgarria. Hori da pixkat 2019ko argazkia, baina ze bilakaera izan du horrek. Aipatu dizuet, 2019 urtean klusterak lehenengo aliz egin zuen ikerketa, eta orduan datu bilketa zabalagoa egin da, 60 orduko behaketa egin da, eta daturik sendoena 2019 urtekoa da. Baina aurrez, mankomunidadean bidez, dagoeneko behaketa batzuk egin da zauden, eta orduan bilakera bat ematera ausartu geha. Beti ere, tentuz irakurri beharreko grafikoa da hau, esandakoa batik. Oso lagina nabarmen txikigoa dutelako
beste urtetako emaitzek. Hoxe, 2000 inguruko solaskidea behatu zian, 1000 ere bai urte batean, baina azkeneko urtean 6.000 biztanlez gaizki esan dut. 6.000 solaskide entzun ditugu kaleetan, eta, sendoaga da. Baina, badirudi, esan daiteke joera orokor bezala, goruntz doala azkeneko urteetan euskararen erabilera. Eta egia esan, arrazoi honengatik ez gara ausartu herrietako bilakaera jartzea. Ez zitzaigun iritzen oso zentzuzkoa zanik herrietako datuekin bilakaera hori ematea, baina justu laginagatik. Osea, 1000 solaskidez ari gehizketan bortzire osoan, baina herrietara jute bali maga askoz ere gehiago, osea, gutxio daude herrietan, orduan. Ez zidegun egokia irutzen hori aztertzea, ez da? Baina joera modun, aipatu dezakeguna da, Arantza izan dela beti euskara gehien erabili izan den herria, beti 80% gora kokatu izan da euskararen erabilera Arantzan, eta normalean bera izan da euskara gutxien entzuten dena berako kaleetan da, eta batez beste 50%an bueltan ibili izan dela. Eta herrietako, aipatu izan bilakaera horiek ikusita, igual hipotesi modun esan daiteke goranzko joera hau, bortziritan ikuste dauna, datu orokorretan ikusten dauna, lesakatik etor daitekeela. Lesakan goranzko joera bat adierazte zuten datuak, eta hipotesi mailan esan daiteke igual horko erabilera dala gehien eragin duena bortzirietako datu orokorra igotzeko. Bale, eta guain, esango zuen, eta 108 zer da, asko gutxi, pixka bat galdera hoie erantzuteko edo laguntzeko kontu horietan bi datu ekarri ditut edo ekartzen saiatu naiz, alde batetik gaitasuna edo euskararen ezagutzaren datuak, eta beste alde batetik lurralde konparaketak. Lehenengoakin hasiz, esan behar dut, lehenengo eta behin oso zaila dela Nafarroan gaitasun datuak herriz herri eskuratzea, ahalik eta berrituenak jasotzen saiatu naiz, baina oso zaila dagoela datu horiek eskuratzen. Orduan, hemen daudenak erreferentzia badia, baina hori, adibidez, Portzirietako euskara gaitasun azkenekoa fidagarriena ez daukat eskura. Pixka bat gertuen gelditze zitzaidan gaitasun datua, 2018koa berriena hartu nahi nun, eta 2018koa hartu dut Euskara Bidearen bidez egintzan ikerketa batetik, eta bertan Bortziriak sartzen zen, ikusten duzu hor, Baztan Bidasoa eta Larraun Leitzaldea bloke horren barruan. Hor beste 21 herri daude, eta ez da segurazki datu zuzena, baina, pentsatuz, 80an bueltan ibili daitekela kasurik onenian edo. Hor daude, eskualde hortan sartzea baita ere, Zubieta, Donestebez, Guarramurdi, ez da, Krespana. Bale. Ikusten duzuen bezala, zutabe urdina izango litzake gaitasun datua, eta zutabe urdin argia kale erabilerana. Eta ikusten duzue beti, Euskaldun kopurua, baino txikigoa izan ohi dela euskararen erabilera, bai? Beraz, logika horrekin bat dator Bortzirietako 178 hori. Kontun hartze bali madeu, eskualdekoa dala kontuan hartuta, baina, 180an bueltan ibili badaiteke gaitasun datua, Bortzirietako erabilera gaitasun datua, baina txikioa da beste kasuetan gertatzen den bezala. Eta hor, konparatzen duten beste aldagaia da lurraldearena. Eta da hori, azkeneko edizioan, 2016an, Euskal Herriko kaleetan entzuten zen euskararen erabilera 12,6koa da. Hori da, ezkerreko zutabean ikusten dena, Nafarroakoa 6,7koa da, eta kale erabilera dakaguna da datu esanguratsua ipar-mendebaldekoa. Nafarroako ipar-mendebaldeko eskualdekoa, eta hori 153koa da.
Karoi bortziriekin konparatzeko, nabarmen gorago kokatzen da bortzirietako euskararen erabilera, ez da? Orduan igual ez da interesgarria zuentzat konparaketa hau, baina behintzat jakin dezazuen ze zifretan gabiltzan Euskal Herri mailan euskararen erabilerari dagokionez, ez da? Baina, inde saiakera ekartzeko erreferentzia batzuk zuenetik gertuago kokatzen dianak, eta ekarri ditut sakanakoa batzuk. Sakanan badute ohitura edo Euskal Herriko neurketa nagusiekin batera maiztasunez egiteko kale erabileraren neurketak, eta bertan ezagutza aldetik, gaitasunan aldetik, antzeko herriak topatu ditut. Adibidez, Arbizu, 180 ingurun, eskauek ere oso zarra dira, 2001eko gaitasun datuak dira. Herriz herriko fidagarrienak ordukoak dira, eta haiek ekarri ditut. Edo haiek erabili ditut erreferentzia bezala. Orduan hori, adibidez, Etxarriaranetz eta Urdinain 174 inguruko gaitasun datua zuten, Euskaldunak 174 inguru zian, eta erabilera ikusten duzue maila desberdina daudela, ezta? Eta Arbizun kasuan berriz, bortzirietan baino zerbait altuagoa da Euskaldunen kopurua, eta erabilera ere zertxobait altuagoa. Orduan, hortxe kokatzen geha, zeate, eta hartan. Eta baingoa zen pixkat emaitzak aztertzea, hauek emaitza orokorra da zen, eta bain hiztunen arabera, hiztunen ezaugarrien arabera. Sexuan arabera, sexua kontuan hartze baldin badeuz, ze pasatzen da. Emakumezkoak euskara gehiago darabiltela gizonezkoek baino. Egia esan, Euskal Herri mailan sumatzen egian joera berdina da. Adintalde guztietan, Euskal Herri mailan emakumezkoak dira euskara gehiago darabiltenak gizonezkoa baino. Euskal Herriko datuak kontuan hartzen baditugu, adinekoak dira salbuespenak, adinekoen kasuan gizonezkoek zertxobait gehiago erabiltzen dute euskara kalian, baina beste adintalde guztietan emakumezkoak dira, emakumezkoen erabilera da gailentzen dana. Eta Nafarroako kasuan adibidez, helduen eta adinekoen kasun parekoa da, bi sexuen arteko erabilera. Ñabardura hori. Baina, bortzirietakoa Euskal Herriko joera orokorrarekin bat dator. Eta adinaren arabera aztertzen baldin badegu ere, joera orokor horrekin bat datorrela ikusiko dugu. Izan ere, aurrak dira euskara gehien erabiltzen dutenak kalian bortzirietan, 94% da beraien erabilera, ondoren datoz gaztiak, 174 inguruko euskara erabilerakin, jarraian helduak 160koaken, eta gutxien erabiltzen dutenak euskara kalian adinekoa dira, 150 inguruko erabilera dute beraiek. Bai. Hoi izatean, Joan, duela 30 bat urte, etzan hori gertatzen, egoera soziolinguistikoa desberdina zen. Eta euskararen bizi berritze prozesurako esperantza, itxaropentsua bada belaunaldi gazteak izateak gehien erabiltzen dutenak. Bai. Bai, bortzirien kasua mentzat erditik gora da, eta, 3/4 gora daia. Bai. Ez eta aipatu eta 5 herrietan ikusten den zerbait da. Hau, datu hauek bortzirietako orokorra dira, baina gauza bera pasatzen da Arantzan, beran, Igantzin eta Lesakan. Baino, Etxalarren ez. Salbuespena Etxalar da. Etxalarren aurrak dira euskara gehien erabiltzen dutenak, baino ondoren adinekoak datoz, adinekoen erabilera altugoa, gero helduak eta gazteak dira gutxien erabiltzen dutenak. Egia esan,
berezi egin zaigu, Euskal Herriko joera orokorrak ez dira horiek. Karo, ikerketa hau ere askotan oso deskribatzaileak gelditzen zaigu, eta gero arrazoia jakin nahi ditugu, eta orduan gehatzea jai ama, dauzeatik, eta baina igual bertara joan beharko litzake, edo zuek ere, igual hipotesi mailan planteatu dezakezu jo ze gertatzen da Etxalarren hori gertatzeko, baina ez dakigu ze on daitekeen horren atzean. Baina beste lau herrietan hala da, joera hau gertatzen da, baina Etxalarko kasuan ez dugu hori behatu. Eta ez eta aipatu, barkatu bai. Hartu dituzunen elkarrizketa horiek, euskaraz zenbat denbora hartu duzuen erdiko euskaraz ari dira o euskaraz. Bai. Haunistan, hemen erdara eta euskara elkarrizketa baten bi egiten dira. Aldatzen da, ez duen babillo, hori ere beste gertatzen. Bai, hor... Bai, hor... Bai, neurtzaileekin neurketa egin aurretikan saio bat egiten dugu, datuak nola bildu eta azaltzeko, eta hor ateratzen den gaietako bada hori, ez da. Normalean irizpide izaten da, ez jasotzeko, nola baita esatearen, agurrak bakarrik entzunez gero, pixka bat gehiago entzun behar dela jakiteko nola jarraitzen duen elkarrizketa horrek, ez da. Eta pixka bat elkarrizketa, asko ere ezin da itxaron, aipatu duten bezala diskrezio zein barreko zerbait dalako. Baina saiatzen geha, pixka bat irizpide esatea, ziurtatu benetan hala ari dela, edo askotan ere herri txikitan gertatu izan du zaigu, igual bigarren erronda bat ematen dezunean, igual pertsona berdinak toki berean, hizkuntza berean ari dira, eta hori bermatzeko aukera ere badezu, ezta? Baina, zuk aipatu dezun hori, elkarrizketa elebidunak jasotzeko eskaera ere egiten dugu. Eta pixka bat euskerazari eta bestea gazteleraz izultzen bali mazaio, badaukagu modu bat adierazteko elkarrizketa elebiduna izan dela. Baina egia esan, metodo honekin eta aztertu ditugun neurketa guztietan oso gutxi izaten dira halako elkarrizketa tipuak. Igual metodologiagatik beragatik, igual gehiago itxoin behar dugu, gehiago entzun beharko litzateke halako elkarrizketak garatzen ari dela jakiteko, ez dakit. Baina guk aztertu dugun moduan eta orain arte egin ditugun azterketa guztietan oso elkarrizketa gutxi ateratzen zaizkigu holakoak. Igual, aipatu ditut, 2200 elkarrizketa inguru behatu ditugula bortzirietan, igual izango zian 4-5 bildutakoak, halakoak. Orduan, ez dirudi, guk behintzat jasotzeko modu honekin halakoak ez ditugu jasotzen, oso gutxi jasotzen ditugu. Esaten nahi nintzen, esan dut herrietako errealitatea adina arabera, baina ahaztu zait lehen aipatzea sexuaren arabera. Eta sexuaren arabera kontuna hartuta, baita ere herri guztitan pasatzen da emakume gehiago erabili izana, Etxalarren izan ezik. Etxalarren ere gizonezkoek zertxo baita egiten dute emakumezkoe baino. Ados. Pixka bat, hau da adinaren arabera azaldu nahi nuena, baina gero bai, ñabardura bati nahiko nuke, zer gertatzen den, pixka zan iztunen ezaugarriak kontun hartu ditugu, ezta? Oain azter ditzagun elkarrizketa motak edo. Elkarrizketan, segun ze profiletako jendea elkartzen den, aber zer gertatzen den. Hortarako grafiko bera, erabiliko ez? Adina araberakoa, grafiko bera egin naiz erabiltzen, nahi dizuet hemen adirazi ze pasatzen den, helduak beraien artean elkartzen dianean. Edo adinekoak beraien artean elkartzen dianean. Grafiko hau da, edo granatez ikusten dituzten zutabe horiek dira, kontuan hartuta helduez bakarrik osatutako elkarrizketak.
bai? Ez ditugu kontuan hartzen, kasu hauetan, zutabe hortan, granatedun zutabe hortan, aurrekin edo adinekoekin edo gazteekin izaten nahi dian elkarrizketak. Baizik, beraien artean, helduekin juntatzen elkartzen dianean, erabilera 53%koa da. Hor ikusten da, helduen arteko erabileretan eta adinekoen artean ere bai. Adinekoen artean ere berakada ikus daiteke. Pixka bat, esan dezagun, bajutu egiten dela euskararen erabilera beraien artean elkartzen dianean, bai helduen eta bai adinekoen kasuan. Gazteen artean aztertuko bagenu, antzekoa da erabilera. Eta hori zergatik da, guk kalean gazteak behatzen ditugunean, gehienak gazteen artean egoten dialako. Oso elkarrizketa gutxi behatzen ditugu, gazteak helduekin, edo gazteak aurrekin, edo gazteak adinekoekin. Normalean baten bat topatzen badugu, elkarrekin izaten da. Orduan, ez dut jarri hor, zutabea, antzeko datua dalako, 74%. Baina interesgarria da, helduen artean da adinekoen artean gertatzen dena. Eta aurrekin ze pasatzen da, eta hurrengo grafikoan erakutsiko dizuet, 84%koa da aurren erabilera hor, eta aurren arteko elkarrizketak bakarrik hartzen baditugu, 88%ra igotzen da. Aurrak aurrekin elkartzen dianean, erabilera altugoa da. Hain justu, grafiko hontan hori azaltzen da, bai, aurren presentziak nola eragiten duen. Lehenengo zutabea da, aurrak beraie bakarrik zer gertatzen den. Bigarren zutabea da, nagusiak, alegia, aurrak ez dian guztik. Bai gazteak, bai helduak eta bai adinekoak. Beraien artean elkartzen baldin badia zein den erabilera, eta da 56%koa, bai, nabarmen gesten da, 30%ko aldea da. Baina gero zer da interesgarria, aurra sartzen denean elkarrizketa horietako batean, euskaren erabilera gora egiten dula. Hirugarren zutabea da hori, nahastuta dauden, beti aurren bat dagoen elkarrizketak. Eta hor, 80%ko erabilera da. Orduan, interesantea da hori, aurrak daudenean aurrean, euskaraz gehiago aitze gehala. Eta gaina datu bat gehiago esango dizuet, eta talde horietan, aurrak eta nagusiak nahastuta dauden talde horietan, aurra hitz egiten nahi baldin bada, erabilera altua da. 84%koa, ia. Laranjaen ikusten da noi, bai. Baina talde horietan nagusia ari badaizketan, heldua edo adinekoa edo gazte izan, txikiagoa da erabilera, 72%koa. Interesgarria da ere aurra hiztuna danean zer gertatzen den jakitia, ez da. Eta egia esan, bukaerara, ez dakit denbora ez da ez denboz nabilen, egia esan, baina ja bukatzen dut, eta laburpen txo moduan repaso bat egitea. Datu orokorrak aipatu ditugu, Bortzirietan 78%koa da euskara erabilera kalean, gero dator gaztelaniakoa, 30% ingurukoa, eta frantsesez eta beste hizkuntzetan, apenas entzuten dira beste hizkuntzak Bortziretako kaleetan. Gero herriei begira Arantzan da euskara gehien entzun dugun herria, 82 inguruko erabilera, gero dator Lesaka, Igantzi, Etxalar, eta gutxien beran entzun dugu, 51% inguruko erabileran. Sexuai dagokionez emakumezkoek gehiago erabiltzen dute euskara, ez da ere alde ikeragarria, baina, joerak badirudi hori dela joera nagusia eta aipatzekoa ere bada. Adinai dagokionez aurrak gehien, ondoren datoz gazteak, helduak eta gutxien adinekoek hitz egiten dute, eta gero aurren presentziaren eragin hori, ez da. Aurra bakarri daudenean 88%koa da erabilera, nagusiak beraie bakarri daudenean 56%koa, baina aurrak esartzen dianean elkarrizketa horietan, ja 79%koa da, ia 80%koa erabilera hori. Eta gaina, elkarrizketa horietan aurra hitz egiten nahi baldin bada, euskara gehiago erabiltzen da, nagusia hitz egiten duenean baino, ez da. Eta gero,
bukatze aldea bakarrik aipatu hori, zehaztasunez ezin degula esan aipatu dizuetan laginan kontu horregatik, baino joera orokor moduan euskararen erabilera goruntz doala bortzirietan hori sumatzen da, ez da, datuek hori diote. Gero aipatu, komentatzen genuna, belaunaldi gazteak euskararen erabileran halako datuak eukitzea, etorkizunari begira itxaro pentsua badala. Pixka bat puntu horiek indargune moduan eta hutsuneak edo betu beharrekoak balin maleude, pixka bat herrien artean dagoen alde hori, ezta? Herriko eskorrenak ere hartu ezkeo, bera eta lesakan artean dagoen ia 25 puntuko alde hori, igual aipagarria da. Eta baita ere, helduekin gertatzen den hori, ezta? Helduen elkarrizketa bakarrik hartu ezkero, askoz, erabilera asko jaisten dela, ezta? Eta nire partetik besterik ez, pixka bat, uste balio dula, alako ikerketek eta balio dutela pixka bat gogoetarako eta errealidadearen berri jakiteko, eta hain justu aurreko iaz egintzen bezala errepikatzen jarraitu ezkero, beste herrietako, 5 herri hauetako bilakaeren berri modu sendoan jakingo genukela, ez da? Eta hoxe, nire partetik. Galderaik, egarpeni badezu, bai, askotan gertatzen zaigu, ze garrantzitsua den herrietako ibilbidea bera zehazteakoan, segun nun gabiltzan, ze plaza aukeratzen dian, ze kale, izan da ezaketela kutsu hori, ez da. Gu aukeraketa hortan saiatzen gea irizpide neutroa edo hasteko herritarrak sarbidea duten tokiak behatzen ditugu, bai, ez ditugu askotan taberna terrazak eta olako kontuak ere ekin egiten ditugu, askotan segregatu egon daitekelako baita ere taberna batea jutea edo inguru konkretu bateko jendea jun daitekelako zonalde batzutara, baina saiatzen gea halakoak nabarmena baldin badia saiesten eta pixka bat herritar guztiak topa daitezkeen guneak aukeratzen, ezta? Gaina, ez dakit esango nuke ere, herri txikietan plaza giro hori dagonean ez dugu sumatu hori, ez da guneak desberdinak egon daitezenik, joera gehi horiek herri handiko joerak diala iruditzen zait, ez da? Baina bai, ez dugu jasotzen berariaz etorkinik baden, ez den jasotzen deguna da bakarrik beste hizkuntza batean norbait hitz egin ezkero, neurtzaileek identifikatu baldin badute ze hizkuntza den, saiatzen gehi hizkuntza hori jasotzen, baina kasu honetan ez dugu izan hola aipatzekorik. Eta gero oso, beste hizkuntzen presentzia oso izaten da txikia, oro har. Baina bai, kontuan hartzekoa. Ikerketa bera planteatzeko garaian ez. Gero datuak aztertzeko momentuan, badago hor, Txillardegik sortu zuen bere garaian eredu matematiko bat, eta haren bidez egiten da kalkulu bat, okerrezpanago herriko gaitasun datuekin eta biztanle datuekin, ze erabilera espero daitekeen herri hortan. Baina egia esan, hain lausoa da eta hain askotan ere datu horren interpretazioa iruditzen zaigu oso zaila ulertarazten eta askotan ere ez dugu ekartzen horregatik, aurreatzeadik. Ikerketaren planteamendurako ez dugu halakorik egiten. Ondoren, emaitza ditugunean aztertu izan dugu. Baina beti, ez dago kasurik esango nuke, ateratzen da, espero daitekeena, baina altugoa erabilera erreala, eta hori zergatik izan daitekeen, esploratzeakoan zalantza handia daude, eta ez dugu lantzen behar bezala egia esan. Baina ez dugu hipotesiekin aritzen. Azkenean, Euskal Herri mailan juten gea emaitza adierazgarrien bila. Adibidez, ez dakizan azkeneko edizioko kontua, duela 2 ediziokoa, baina orain arte
Herrizterriko datu adierazgarriak ere ez ditugu lortzen Euskal Herriko neurketan. Berariaz eskatu behar da, herriko datua nahi baldin badugu, hain zuzen bortziretan induen bezala, 60 orduko neurketak behar dialako, segurazki herriko realitatea zein den aztertzeko. Orduan askotan, Euskal Herriko datua nahi baldin badugu, igual nahikoa zen beran 6 orduko neurketa bat itearekin, baina berako datua jakin nahi baldin badugu 12 ordu beharko ditugu. Orduan, perspektiba horrekin jokatzen dugu jutegea beti datu adierazgarriaren bila, baina ez dugu jokatzen espero daitekeen emaitza horrekin. Justo 2016ko datuekin uste sumatu zala hori, gune euskaldunenak erdalduntzeko, edo berantzko joera bat zutela. Kasuan kasu egia esan, olakoekin topo egiten dugu. Badirak... Eremu euskalduneko joera, zein da Euskal Herrian edo... Uneotan hori. Bai. 2016ko datuak dira berrienak, eta 11-etik seguru, ez dakina dena da 2006-tik datorren berakada. 2016ak ziurtatu egintzun berantzko joera hori. Batez ere, 2 gune soziolinguistikotan, okerrezpanago, 75%-etik gorako gunean eta 50%-etik 75%-eko gune hortan. Eta kontrakoan, hiriburuetan eta... Hori hola da. 5 urtean baina egiten da ikerketa da, denak ondo balin joaz, datorren urtean igual egingo da ikerketa da, eta ikusi behar da baita ere 5 urte hauetan ze pasa da, baina azkeneko datuek berantzko joera adierazten zuten bai. Euskal Herriko datua dazkau, 5 urtean behin egiten dira. Eta pentsatu Euskal Herrikoak hemen diala. 16koa, 11koa eta 6koa. Hemen sumatu zen berakada bat gune euskaldunetan. Nik esaten dut bortzietan joera gorakor bat sumatu daitekela, azkeneko 13koa da. Horregatik esaten nun, hurrengo 5 urtean, 21ean, ea zer datorren. Ez dakit, 16 arteko beherazko joera honek jarraituko dun, eta orduan hau kontraesanean joango litzateke joera orokorrarekin, edo, ez dakit ze gertatu daiteke, edo mantendu, edo gora, edo... Esateko, nik esaten detenean bortzirietan azkeneko urteetan gorantzko joera sumatu daitekeela, esaten dut honengatik. Baina Euskal Herriko datuak hone arte dazkau. Orduan, eta aipatu dizuet hauek ez diala oso datu sendoak. Pentsatu, datu hau dala 1300 lagun behatutakoak. Da, urte guztitan ia gutxien behatu dana 2010ekin batea. Orduan, estatistikoki da gutxien fidatu behar dan datua. Justo hori. Ausartu geha hau hola jartzen joera moduan ikusteko, ez gelditu datuekin, emaitza zehatzekin. Emaitza zehatza nahi bale mazu gelditu honekin, hemen ia 6.000 lagun behatu zian kaletan. Hoi da sendoena dagona. Esaten ondo daula ikertzen jarraitzea, bilakaera zer nolakoa dan jarraitzen juteko, ziurtatzeko ea hola dan, zentzuzkoa dan hori. Baina justo hauek oso hartu berdia joera moduan. Hartuko bagenu ere, adibidez, 3 urte hauek nola lagin txikia dan batuko bagenitu bataz besteko bat eginez, igual holako zerbait geldituko litzake. Hau pixkat berago eta hau uneago. Eta hori gora.